maikidek emadabare frontuan, eta aldan azkarrena hartzen badute bakoitzak bere lekura, hola hasiera emango du orduen bukatzeko. Mesedez, bakoitzak bere mailara. Por favor, a todos los miembros del jurado que se vayan posicionando cada uno en su mesa para dar inicio a la primera cata.
Lehiaketa honek urtetik urtera ospe eta izaera handiagoa hartuz joan da eta lehiaketarekin batera baita Idiazabal gaztak ere. Lehiaketa hau Ordiziko udalak, Ordiziko Idiazabal gaztaren kofradiarekin batera eta Idiazabal jatorrizko izendapenarekin antolatzen du. Aurten 47 gazta aurkeztu dira, 23 naturalak eta 24 ketuak, 9 Arabatik, 6 Bizkaiatik, 12 Nafarroatik eta 20 Gipuzkoatik. 51 edizio honetara eta 47 gazta horiengan egongo dira jarrita begirada guztiak ondorengo orduetan. Batez ere, hemen nire aurrean dauden epaimaikideenak. Segituan aurkeztuko dizkizuegu, baina lehenik eta behin aipatu iaz Pedro Subijana sukaldariak, Donostiako akelarre jatetzeko arduradunak,
hartu zuen Juan Mari Arzaken lekukoa epaimaiaren lehendakari bezala. Une interesgarriak izango ditugu gaurko goiz honetan eta zalantzarik gabe interesgarriena eguardiko ordu bata terdiak inguruan izango da. Orduan jakingo baitugu zein den 51 edizio honen gazta irabazlea. Eta ondoren gazta irabazlearen enkanteari, gazta erdiaren enkanteari alegia, ekingo diogu. Gainera aurten berrikuntza batekin datorkigu gazta txapelketa enkantean online parte hartzeko aukera, zuzen ere gazta erdi horrekin egiteko aukerak zabalduz. Gazta txapelketa streaming bidez jarraitzeko aukera izango da noski. Berrikuntzak aipatu ditugu eta enkantean online parte hartzeko aukera alde batetik eta bestetik sistema informatikoa ere aldatu da aurten epaimaikideen puntuazioen datuak azkarrago zenbatzeko. Bueno, aintzinara joko dugu eta ondo baderitzozue epaimaikideak aurkeztuko dizkizuegu banan-banan mailetan nola dauden kokatuta. Bueno, lehenengo mailan Edorta Lamo sukaldaria dugu, Arrea jatetxekoa, Alaba kanpezokoa, gaixo, ongi etorri. Bere ondoan Bitxor Rodríguez, teknikaria, kaixo Bitxor, eta ongi etorri. Eta bere ondoan Irma Aguilar, kazetari mexikarra, ongi etorri, bienvenida, un placer tenerte aquí también. Bigarren mailan, Fernando Gurutxarri, Dastatzaileen elkartearen presidentea, bere onduan Maria Jose García Soler teknikaria dugu, eta hirugarrena Davide Jorge sukaldaria eta kazetaria, ongi da etorria hirurei ere eman nahi diegu. Eurak lasai dabil, euren gauzetan hizketan momentu honetan, baina aurkeztuta daude. Hirugarren mailan Iñaki Etxebeste Calzada, Ostalaritza Nagusiaren zuzendaria, ikastetxearena, bere onduan Maria Jose García Soler teknikaria, barkatu Irene Arbizu teknikaria barkaidazue, eta bere onduan Mikel Zeberio kazetaria eta gastronomoa, ongi etorria beraiei ere, eta laugarren mai honetan mai nagusia edo printzipal honetan Jose Maria Aizeaga Basque Culinary Centerren zuzendaria, Elena Arzak jatetxekoa, Donostiakoa, Pedro Subijana gure lehendakaria, Akelarre jatetxearen arduraduna, bere onduan Patxi Perez Elortondo teknikaria, Martin Berasategi jatetxekoa, Lasarte kaixo Martin, ongi etorri zuri ere, eta Miguel Ángel Oliver, Agentzia Eferen presidentea, ongi etorri, guazen mosgarren mailarekin. Hilario Arbelaitz, Zuberoa jatetxea, Oiartzun, Igor Hernández Ochoa teknikaria, eta Marty Buckley, gastronomo amerikarra, seigarren mailan Xavier Zabaleta, Donostiako Aratz Erretegia, Jakitea elkartako lehendakaria, ongi etorri, bere onduan Noelia Aldai, teknikaria, eta Michel Ezkiaga, kazetaria, Diario Baskoko kazetaria, ongi etorri, eta azkeneko mailan Lourdes Rekondo jatetxea, Donostia, kaixo Lourdes, Carmen Vega, teknikaria, eta Yoshitsugu Yamamoto, Osakako Alarde jatetxekoa, Osaka, Japonen. Bueno, baditugu ja gure epaimaikide guztiak aurkeztuta, dagoeneko gaztak dastatzen hasi dira, gogoratzen dizuegu aurten 57 gazta aurkeztu direla, 51. edizio honetara, eta dagoeneko gure epaimaikideek hasi direla
dastatzen euren puntuazioak banan pixkanaka emanez. Hasi gara dagoeneko 51. edizio honekin, gazta txapelketa honekin, iaz urte hurrenarekin batera, 50. urte hurren horrekin batera, 51 gazta aurkeztu ziren, aurten 57 dira guztira, aipatu bezala, horietatik 23 naturalak, eta 24 ketuak. Eta jatorria, 9 Arabatik datorzkigu, 6 Bizkaitik, 12 Nafarroatik eta 20 Gipuzkoatik. Esan bezala, gure epai maikideak dagoeneko hasi dira gaztak dastatzen, gogoratu iaz lehendakari aldaketa izan genuela,
aurten berriro ere Pedro Subijana dugu Akelarre, Donostiako Akelarre jatetxeko arduraduna, sukaldaria, bera dugu lehendakaria, orain arte Juan Mari Arzakek betetzen zuen paper hori, orain ohorezko lehendakaritza hori dauke, beraz, eta esan bezala, epai maikideen mailak denetan Idiazabal Gaztako teknikari batez osatuta dago, sukaldari bat, edo gehiago, laugarren mai printzipal honetan bezala, eta kazetari edo gastronomo bat ere dugu mai bakoitzean. Esan dizuegu aurtengo edizionek berrikuntzekin badatorrela, alde batetik informatizazio, datuak informatizatzeko datuak aurten egingo ditugula, askoz ez azkarro ez da, Josi? Bai? Igual zu kontatuko diguzu pixka? Zein asmoarekin? Hemen piztu. Bueno, aurten asmoa da, lehenago hasia, patxarago ibiltzeko, zeratik azkeneko ordutan, beti harraproitzen dute otxoa, hartzaileri otxoa. Claro, noski, barkat, guainekan. Horregatik hasi gira ordu bat lehenean, eta gainean nola aurten asmoa da itea, enkante, bai presencial, eta baita online bidez, hemen pantailan, ja, apuntata garek, bat, bi, hiru, lau, bost, 6 pertsonek, eta orduan horik, hortu bat aldea hola, eantxiko dute pantaila hontan, eta bai beak egin dute apostuk, eta bai hemen espero dugu norbait etortzea noski etorriko diren. Apostu hori geraita dugu, eta horregatik arruatu dugu, denbora gehiarekin eta lasaiago iteko gozak. Beti erresten saiatzen gea, ez da? Bai. Hora da, bai. Eskerrik asko, Josi. Aurten, bueno, espero dugu iazko enkanteko zifra hori gainditzea, ez da? Gogoratuko dugu? Hori da gure itxaropena. Iaz izan da oso bajue, 3.550, baina aurten hortik gora abiatzen badea, animatuko ditugu, behintzate streaming bidez ikusten ari den orori, animatu daitezela parte hartzen enkante horretan, eta frontoira gerturatzen zeaton guztiok ere. Iaz, esan dugun bezala Superamarak 3.550 euro ordaindu zituen, eta aurten gustatuko litzaiguke zifra hori pixkate gehitzea, nik uste merezi dula. Bai, eta gainera, zeilo hautatik bat da Sanlúcar de Barramugatikan. Bueno. Orduan, zergatik etorri da norbait apostatzea. Gu, ja daramagu 5 urte, jakitean konbidatuta bezala, area jutenea daztaketa egitea. Bai. Eta gero, hari dugu, 6 bodegan desberdinetan, eta beha noladoke hor negozio bat gastronomiko, area juten da ardua eta lokesea erostea, eta petik izaten dute, hori atortzen die, orduzitik, daztaketa egiteko kofradiako, Idiazabal kofradiako kide batzuk, eta horregatik esan dugu, apunten barri eta posiblea nik ematea. Enkantean, eta badakigu zenbate da bere asmoa eskaintzea? Bueno, ni espero dugu 5.000 inguru, abera jatzen gara. Abera jatzen gara, 5.000 euro horietara eta bintzati askoa gainditzen dugun, eta, bueno, pixka listoia igotzen jun behar dugu. Pixkana, zegatik gara. Azken hauetan pixka jetxi da. Begiratzen badugu, Asturias zegertatzen hori da Cabralesekin, han hori dute 36.000 euro, eta hori ja pasada bada. Guk informatzen dira hemen, pixkana jutea, gainditzen urtero, eta hori da gure helmuga, ez?
Aurtengo gutxienekua 5.000 eurotan jarriko dugu. Beraz, animatu zaitezte, orain garaiona da, ez? Oporrak pasata danak dirupia batekin gaude poltsikoan, udara ostean. Hori da, denbora gozo gainia, bide gordo batara, pentsatzeko eta poltsiko dirukin petetzeko. Hortxe, gu ja lusatu dugu gonbidapen hori, eskerrik asko, Josi, joan goara hitz egiten. Bale, oso ondo. Dauzkagu. Eskerrik asko. Zuri. Bueno, y comentarles que estamos en la 51 edición del concurso de quesos de Ordizia. Este año son 47 los quesos guipuzcoanos de Idiazábal que se presentan a concurso. Como decíamos, de ellos 9 vienen de Álava, 6 de Vizcaya, 12 de Navarra y el resto, los 20 restantes de Guipúzcoa. Como pueden ver, tenemos ya completas las mesas de los miembros del jurado. En cada una de esas mesas, respectivamente, tenemos un técnico o una técnica del queso Idiazábal, cocinero o cocinera y un periodista, gastrónomo en su mayoría. Así están conformadas. La mesa del centro, la cuarta, es la principal. Recordarles que el año pasado, junto con el 50 aniversario de este concurso, tuvimos cambio de presidente. Hasta ahora lo era Juan María Arzac, que es ahora el presidente de honor, y en su lugar tenemos ya desde el año pasado a Pedro Subijana, cocinero y responsable del restaurante Aquelarre de Donostia. Por lo tanto, como les decíamos, ha comenzado ya esta 51 edición con algunas novedades. Por ejemplo, en la subasta se podrá participar de forma online, la gente podrá pujar. De esa forma, si queremos abrir más el abanico, como nos decía Josi, nos gustaría que este año por lo menos fuera ese medio queso, se lo llevaran a partir de 5.000 euros. La cifra del año pasado fueron 3.550 euros, que fue lo que dio por el queso, el Super Amara. Por lo tanto, este año, abriéndolo a más público, esperamos también que esas pujas suban. Y como otra novedad, también el sistema informático para sumar a todos esos puntos que van a dar los miembros del jurado. También se ha intentado agilizar para que los resultados se puedan dar a conocer antes.
dira aurtengo edizio honetan, aipatu dizuegu nondik datozen eta orain sariak zeintzuk diren aipatuko ditugu. Sariak 5 gaztarik onenek eskuratuko dituzte. 5.gatik hasiko gara, atzetik aurrera. 5. sariak 220 euro eta diploma bat eskuratuko ditu. 4. sariak 250 euro eta diploma. 3. saria 500 euro. Ordiziako udalaren garaikurra eta diploma. 2. saria 1000 euro. Eta Ordiziako udalaren garaikurra eta diploma. Eta sari potoloa lehen sari hori 2000 euro. Txapela noski. Kutxaren garailurra eta 12.000 etiketa esaldi honekin. Ordiziako txapelduna. Hartzaiaren izena eta urtea. Eta noski, lehenengo sari honek ere diploma eramango du. Beraz, hauesek gaur 51. edizio honetan banatuko diren sariak.
argi dago 47 gazta horiek lehenengo saria eskuratu nahi dutela, baina oraindik nahiko urruti gaude emaitza hori jakiteaz, baina segituan izango da. Pixkanaka ikusten dugu mugimendua, gerturatu zaitezte lotxarik gabe. 47 dira aurtengo lehiaketa honetan parte hartzen duten gaztek. Horietatik 14 finalera iritsiko dira, epai maikideek 47 gazta horietatik 14 aukeratu beharko dituzte, eurekez puntuazioen arabera noski, eta hoien artean egongo da aurtengo 51 edizionen gazta irabazlea. 14 gazta horiek noski bere errekonozimendua ere eskuratuko dute, eta diploma banarekin joango dira gutxienez etxera. Eta aipatu nahi dizuegu, 12etan Domingo Unanue plazan, hemen gure aurrean duzuen plaza horretan, Zuhaitzazpian, 12etan barazki, fruitu eta olioen saribanaketa izanen dela, olioak izanen Garagartza plazan daudela, baina saribanaketa aipatu bezala Domingo Unanue plazan izanen da.
Decirles que de esos 47 quesos que se presentan este año a esta 51 edición del concurso de quesos de Ordizia, los seleccionados según la puntuación siempre, por supuesto, serán 14. 14 serán los quesos que lleguen a esta final de esta 51 edición, y entre esos quesos estará, por supuesto, el queso ganador de este año. Y, por supuesto, cada uno de esos 14 quesos se llevará un reconocimiento a través de un diploma, asegurando que han sido finalistas de esta 51 edición del concurso de quesos de Ordizia 2024. Asimismo, decirles que a partir de las 12, se hará la entrega de premios de frutas, verduras y pollos aquí en la plaza de enfrente, bajo esa arbolera, en la plaza Domingo Unanue. Eso sí, que sepan que los puestos de los pollos están en la plaza Garagarza. Eso será a las 12, pero mientras tanto continuamos, sobre todo los miembros del jurado, probando esos quesos, puntuándolos. Este año, como les decíamos, como novedad traemos un nuevo sistema informático con el fin de agilizar todo el procedimiento de la suma de puntos, por lo que esperamos que este año vayamos más ajustados en hora y podamos dedicarle también tiempo a la subasta, en la que también hay novedades, ya que se podrá participar, como les adelantábamos, vía online desde casa, así que anímense. Nuestro reto de este año es, si no alcanzar, si se puede, o superar esos 5.000 euros. Les recordamos que el año pasado Super Amara se llevó el queso campeón, ese medio queso campeón, por 3.550 euros.
gero eta gazta gutxiago geratzen dira dastatzeko, aipatu bezala 57 dira aurtengo gazta partaideak, gure epaimaikideak badaude ja lanean, esan bezala, mai bakoitzean, Idiazabal gaztaren teknikari bat, sukaldari bat eta kazetari batez osatuta daude, hemen ere aurrean dagoen mai honetan, mai lehendakaritza maila alegia, hemen ikusi dezakezuen bezala partaide gehiago ditugu, baina 3 perfil horiek dira gazta irabazlea aukeratzeko ardura dutenak. Eta gustatuko litzaiguke hemen gazten aurrean gure gazta zaindariak aipatzea, beraiek Ametsbide dantza taldearen kideak dira, eta euren lana ere gaur oso garrantzitsua da, ze gaztak zaindu, gaztak epaimaikidei gerturatzen dizkiete, beraz eskerrik asko neskak, zuen lanarengatik urtero hementxe zaudete eta zuegabe ere hau, ez litzateke gauza bera izanen. Beraz, eskerrik asko. Decíamos que nos gustaría también mencionar a las danzaris del grupo de baile Ametsbide Dantza Taldea. Ellas se encargan de custodiar los quesos a concurso y se han vuelto también en la imagen de este concurso, ya que son muchos años que llevan realizando ese trabajo de acercar los quesos a los miembros del jurado, retirarlos y cuidarlos en las mesas. Por lo tanto, eskerrik asko también por su aportación, y nos vamos a acercar ya, Anastasia, si eres tan amable. Nos vamos a acercar a la mesa presidencial eta lehendakariarekin hitz egingo dugu. Pedro Subijanarekin aurten bere 2. urtea du. Lehiaketa honen lehendakari bezala, beraz, pixka bere lehenengo hitzak entzungo ditugu, zuek etxean zaudeten aukera hori eduki dezazuen. Pedro, barkatu. Barkatu, Pedro. ¿Qué hay? Hola. Hola. ¿Qué tal estamos? ¿Tú bien y yo? Tú, espero que muy bien también. Bueno, 2º año como presidente de la mesa del jurado. Cuéntanos, de momento, cómo va la cosa. Bueno, lo del presidente del jurado es una tontería. Aquí lo que hay es un jurado maravilloso. Eso seguro. Y además es insobornable. Porque... Pero a alguien le toca ser luego la cabeza de turco y ese eres tú, ¿no? Vale. Pero la verdad es que, bueno, estoy muy bien acompañado y con un buen científico a mi lado para las dudas. Y, bueno, como siempre, o sea, quien viene a presentar un queso a un concurso trae lo mejor de lo que cree que tiene. Lo que pasa es que cada queso, como cada jamón, no lo ves por dentro hasta que lo abres y tiene su propia vida. Entonces, bueno, pues como todos son muy buenos, pues hay que buscar cuáles son los pequeños defectos que puede tener alguno. Porque la responsabilidad que tenéis es grande, ¿no? Porque llevarse el premio, ser el ganador, al final es... Hombre, es justicia por un lado y luego es prestigio del propio queso en general, ¿no? Está. Y por lo tanto del país. Al final, hacer cosas bien. Y si cada uno de nosotros en nuestra profesión intentásemos hacerlo lo mejor de lo mejor, el país no necesitaría ni de políticos ni de nada, funcionaría de cine. Seríamos autosuficientes, totalmente, ¿verdad? Bueno, hasta ahora no sé cuántos has probado ya. Bueno, los primeros 14 eran. 7. Ahora 14, de una tacada. Sí. Bueno, pues... Hombre, ya han pasado la primera criba, ¿sí? Y ahora en la siguiente pues reconoceremos a cuáles habíamos dado nosotros la máxima puntuación y bueno, y saldrá el ganador. Y luego viene la subasta. La gente no termina de darse cuenta que la subasta es un medio de ponerle en órbita el nombre de Idiazabal, pero también es un medio de sacar un dinero para unas obras sociales y que está muy bien. No es que el queso cuesta tanto, no, el queso no cuesta tanto. Luego ese queso generalmente el que lo compra, el que lo paga, lo regala entre sus amigos o entre sus clientes o lo que sea, ¿no? Pero es un orgullo. Para mí es el día del año
que ya puede hundirse el restaurante, que yo no fallo al concurso. Y nosotros encantados de que estés aquí, como presidente, como lo que sea. Como lo que sea. Eskerrik asko, Pedro, mila esker. Bueno, pues ya han escuchado a Pedro Subijana, bere hitzek esan dute, erantzunkizuna handia da, gaur hemen mai honek duena, azkenean gazta irabazle horrek, hartzai horrek oihartzuna handia izango du, ez bakarrik hemen Euskal Herrian, baizik gure mugetatik kanpo ere, beraz gaur esan bezala hemen erabakitzen dena asko da, enkantea aipatu du, aurten gure asmoa ere da, iazko 3.550 euro horiek gainditzea, aurten zapaia edo bentzitortik gorakoa 5.000 eurotan jarri digu Josik, eta batez ere kontutan izan bertan jasotzen den dirua nola erabiliko den, eta hori adineko jendeari zuzendutako dirua izanen da, beraz hori motivazio gutxi bada, ez dakit, beraz, hori beranduago izango da, oraindik gauza asko dugu hemen egiteko, gogoratu 12 bertako plazan izango dugula, barazki, frutu eta olio postuen sari banaketa, 12 esan bezala, beraz bertan itzordua dugu ere. Eta bitartean ikusten dezue, esan digu orain 14 gazta daztatu behar dituztela, eta zein den gazta irabazlearen gero eta gertuago gaudela esan dezakegu.
desde aquí ya no tengo más planos. Bueno, epaimaikideekin jarraitzen dugu, esan dizuegu nola dauden osatuta mailak, teknikari bat, sukaldaria eta kazetari bat, kasu honetan Bitxor Rodríguez teknikariarekin gaude, Idiazabal Gaztaren teknikaria, kaixo Bitxor. Kaixo. Bueno, pentsatzen ez dakit zuretzako lehenengo aldia den, gaurkoa. Ez, hirugarrena. Hirugarrena. Eta, bueno, hau galdetzeare beti zaila da, ze Idiazabalgo Gaztak oso zaila da goxua ez egotia, baina momentuz, nola ikuste duzu aurtengo maila? Beti bezala, geroz eta hobeago. Ez da bakarrik Gazta, hemen antolatzen den ambientia, kofradiako gure lagunekin, baserritar eta hartzai guztiekin, hemen dauden medio guztiekin, montatzen dena da izugarria. Orduan guzti horrek ere nolabait, Gaztaren maila pizkatxo bat igo egiten dago, ez? Eta hori nabaritzen da. Nabaritzen da. Eta aurten nola badakite oraindik goiz dela, baina nola zeozer bereztu edo nabarmendu nahiko bazenu antelakuntza zoragarriaz aparte, Gaztarekin, ze esango zenuke partaide kopurua ondo? Nik uste dut partaide kopurua ondo dagoela, erosoa guretzat, gehiegi dagoenean zaila egiten da dastatzea, maila beti ere oso handia hori erantzunkizuna handia da eta askotan urduri jartzen gaitu, bi Gaztaia perfektoetatik zein aukeratzen duzu, ez? Bai, ez da, eta maila olakoa da, hain ona da. Zuk ja esan diazu, hirugarrena urtea duzula aurtengoa, normalean ados jartzeko, ze, klaro, epaimaikide desente zarete, ados jartzeko normalean ajustatua egoten da edo burrukatu behar da? Ez, nik uste ajustatuta egoten dela, gutxo gora bai egoten dira, laupabos, favorito, eta gutxo gora bera ondo juten da, nahiko ados egoten gara ikuspuntu hortatik. Hortarako gaude teknikariak pizkatxo bat normalizatzeko, ez? Mai bakoitzaren eritzia, baina ez da egoten arazorik. Bai, ze azkenean puntu asko daude kontutan hartzeko, eta pentsatzen dut denek, igual ez dakit, ez dutela zuen aina fintasun hori, ez, guzti horiek bereiztu izateko diot. Baina hortarako gaudegu, azaltzen diegu, zer begiratu behar dena adibidez itxuran, zapor eta usainan zer nabaritu behar den, eta orientatu egiten ditugu, beti ere beraien askatasuna uzten, puntuatzeko, baina gure lana da orientatzea. Bitxor, eskerrik asko, ikusiko dugu azkenean zein den emaitza, eta uste dut Pedrok esan duen bezala gaur ere erabakia zaila izango dela. Baina egin behar dugu, eta erabaki behar da, hori da. Eskerrik asko, Bitxor. Hortxe Bitxorren hitzak esan bezala, bera teknikaria dugu, mai bakoitzean teknikari bana dugu, berak esan duen bezala, beste epaimaikidei ere hainbat arrasto emateko, ze azkenean baloratzen diren puntuak eta ezaugarriak asko dira, eta askotan, zertxo bait ere ihes egin dezake. Pues ahí las palabras del técnico de queso de Idiazabal, Bitxor Rodríguez. Como decíamos, en cada mesa hay un técnico o una técnica y precisamente su labor es un poco orientar al resto de los miembros del jurado, ya que son muchos puntos, son muchas características las que tienen que ir puntuando para decidir quién va a ser el ganador, el queso ganador de esta 51 edición del concurso de quesos de de queso Idiazabal. Eta gaurko lehiaketa honekin ere hartzaiak omendu nahi ditugu, eurak eta euren eguneroko lana da gaur hemen garrantzitsuena, azkenean hemen baloratuko da nolabait esatearren urte osoan zehar egindako lana. Argi dago hartzainen lanik gabe ez litzatekeela Gaztarik egonen.
eta horren ondorioz ez genuen gaztaren festa ospatuko, beraz hartzaileei ere ongi etorria eman nahi diegu lehiaketa honetan, eta ongi etorri xamurra zedanak orain urduri izanen dira, beraz sorte ona opa nahi diegu hartzain guztiei, eta eskerrik asko eta eskerrak eman egiten duten lan horrengatik. Dago pasada por aquí.
Vamos a ver. Bueno, aipatu dizuegu mai bakoitzean sukaldari eta teknikari batez aparte kazetari bat dugula eta oraingo hontan bizita oso berezia dugu epaimaikideen artean, bera Miguel Ángel Oliver dugu, Agencia F-ko presidentea. Miguel Ángel, buenos días. Egunon. Egunon. Kaixo. Kaixo. Bueno, una sorpresa tenerte a ti, muy agradable. Supongo que no habrá habido que insistirte mucho, ¿verdad? No, sobre todo para aquello del comer y del queso. Un amante de cualquier tipo de queso, siempre que esté bueno. ¿Te gusta el queso? Y me gusta el queso Idiazábal, O sea, muchísimo. ya... Lo suelo comer siempre, normalmente a finales de año. Tengo un buen queso Idiazábal en casa. O sea, que vienes con los deberes hechos. O sea, que Un poco. el paladar lo tienes hecho, Miguel Ángel. Sí, pero de ahí a tener la capacidad para juzgar, eso son cosas mayores. Bueno, sobre los gustos ya sabes lo que dicen, ¿no? El gusto, cada uno tiene el suyo. Bueno, pero mira, estoy aquí estudiando, porque una cosa es lo que te guste y otra cosa es lo que sepas. Y yo creo que en toda mesa de los expertos tiene que haber un ignorante. Yo soy el ignorante en esta mesa. Pero eso está bien porque también le da naturalidad y un poquito también bueno, porque nunca se sabe. Bueno, ahí a lo mejor es que hay que bajar un poco el nivel para encontrarte con el pueblo, ¿no? ¿Qué es lo que te gusta? ¿Qué es lo que te gusta, no? Pues Porque ese es el papel que hoy juegas tú aquí. Sí, yo creo que sí. Bueno, estás en la mesa presidencial, desde luego. Si alguien está bien acompañado, ahora mismo son ellos y tú, porque tienes realmente expertos a tu lado de los que hoy podrás aprender un montón. Y gente además tan conocida, aquí no dejo de estar hablando con Martín Berasategui, todos hemos oído hablar, ha hablado de Pedro Subijana, de la familia Arzac, hoy está Elena. Yo he tenido mucha oportunidad de entrevistar en varias ocasiones, hace años, a su padre. En fin, el trabajo en los medios, en la radio, en la televisión, me ha dado la posibilidad, si no de hablar directamente con ellos, sí de saber de ellos. Entonces, estoy realmente emocionado de compartir esta mesa. Estás, vamos, en full equipo, se puede decir. Estoy demasiado bien rodeado. Demasiado bien rodeado. Pues sí. Muchísimas gracias, Miguel Ángel, por estar con nosotros y a ver qué tal. ¿Tú lo tienes claro de momento? Cuantos más capto, más me sumo en la profundidad de mi desconocimiento. Yo diría, están todos buenos, por eso tengo que estudiar, Muy bien, pues la textura, la corteza, el color, el olor. Antes de venir te mandaron algún dossier para saber Sí, qué es lo que... te dan alguna idea, pero bueno, todo esto ahora lo tengo que... Darle forma. En fin, tengo que darle forma a mi cabeza, Pues a ver qué tal, ya nos contarás luego cómo ha ido el Eskerrik asko. proceso. Zuri, Miguel Ángel, eskerrik asko. Bueno, bera, esan dugun bezala, Miguel Ángel Oliver, Agencia F-ko presidentea lehendakaria dugu, mai presidentzialean dugu, bertan Martin Berasategui, Elena Arzac, Pedro Subijana eta Patxi Pérez Elortondo teknikariarekin batera. Berak esan du askotan hainbeste gauza direla kontutan hartu beharrekoak, ondo dagoela, behintzat hain ondo eserita egotea esango genuke, bertan laguntzeko aukera dutelako, beraz, hementxe. Hitz egin dugu ja epaimaikideen ordezkari nolabait esatearren bakoitzekin, teknikari batekin hitz egin dugu, Pedro Subijanarekin eta orain Miguel Ángel Oliver presidentearekin, Agencia F-ko presidentearekin hitz egin dugu. Beraz, aurrera badijua, ordua gero eta gertuak dugu, da gazta guztik dagoeneko dastatuta daude. Eta une honetan, esan dizuegun bezala, 47 gazta hauetatik 14 dira finaleko pase hori lortuko duten gaztak, horien artean egongo da aurtengo edizioaren gazta irabazlea. Eta 14 gazta hauek, finalera iristen diren 14 gazta hauek euren errekonozimendua ere ukiko dute, diploma bana eramango dute etxera, baina saritutako gaztak 5 izango dira guztira, beraz hori segituan jakingo dugu hori zeintzuk diren finalera iristen diren 14 gazta horiek gogoratu 47 izan direla aurten edizionetan parte hartutako gaztek. Eta behin gazta irabazlea zein den jakiten dugunean,
orduan bai, enkanteari ekingo diogu, aipatu dizuegu, aurten online ere parte hartzeko aukera izanen dela, horrela pixkate erosleen artean abanik hori zabaldu nahi dugu, online parte hartze horrekin gogoratu biltzen den dirua adinekoentzat bideratuta izanen dela, beraz gaurko asmoa esan dugu, 5.000 eurotara iristea dela, beraz ea lortzen dugun iazko 3.550 euro horiek gainditzea. Como pueden ver, los miembros del jurado ya han probado esos 47 quesos que son los que participan en esta 51 edición de este año. A la final son 14 los quesos que van a elegir los miembros del jurado, y de esos 14 quesos saldrán los 5 premiados y, por supuesto, el ganador. Todos ellos, esos 14, se llevarán un diploma como reconocimiento de haber llegado a la final de esta 51 edición. Una vez sepamos el ganador del queso, procederemos a la subasta de medio queso. Como sabéis, con fines, lo que queremos es ayudar con el dinero que se recaude a las personas mayores. Por lo tanto, yo creo que eso ya solo debería de ser una motivación suficiente, superar esos 3.550 euros que pujó el año pasado Superamara y con los que se llevó ese medio queso ganador. Por lo tanto, vamos a por los 5.000 euros, si os parece. Pero bueno, eso será una vez sepamos cuál es el queso ganador, y recordarles que a las 12 en la Plaza Domingo Unanue se procederá a la entrega de premios a los puestos de frutas, verduras y pollos. Os emplazamos allí. Buru, behintzat, aurregonean zian guztikin, hilabeteko parakuntekin. Ez musika jarri dira bion, hau zenien. Jarriko dira, eski. Karralde raitzako. Basaka izan. Tengo un murete ahí, no puedo pasar. Ok, oído, te aguanto. Mai honetara 14 gazta finalista horiek ekartzen ari dira. Orain arte gazta bakoitzak zenbaki bat zeuken identifikazio bezala, eta orain behin 14 gaztak gerturatu mai hontan, ikusiko dezue kofradiako kideek nola inguratuko duten maila, eta hor zenbakiak letrengatik aldatu egingo dira. Zergatik? Bueno,
batez ere epaimaikideak ikusi ez dezaten zenbakia, ze buruan eukiko dute, eta beraz ez eurak eta ez hartzaiek ere ez jakiteko zein den euren gazta. Les comentaba que les cuento un poco lo que está sucediendo ahora. Se han elegido ya los 14 quesos finalistas y los están trayendo y los están colocando en esta mesa que está delante mío, delante de la mesa presidencial. Hasta ahora cada queso de esos 47 tenía un número de identificación. Bueno, pues lo que se va a hacer ahora, verán a los miembros de la cofradía cómo se acercan y rodean a esa mesa y esos números serán sustituidos por letras. El queso ganador al final se identificará con una letra y no con un número. Y se hace así sobre todo para que los miembros del jurado y los propios pastores, que esto será más difícil porque seguro que ellos saben muy bien cuál es su queso, no sepan qué queso están probando, no lo identifiquen con ningún número del queso que hayan probado anteriormente. Bueno, pues eso es precisamente lo que está pasando ahora aquí en el centro del frontón. Sustituimos el número por una letra para que así los miembros del jurado vuelvan a probar esos quesos a ciegas. Beraz, orain nahi dutena da, berriro ere, daztaketa hori itxuan egitea, eta horrela ez dezaten ezagutu zein den une horretan daztatzen ari diren gazta. Hortxe azalpena.
kontatu nahi dizuegu lehiaketa une honetan zein puntutan aurkitzen den. Epaimaikideek dagoeneko 57 gazta partaideak probatu dituzte, dastatu dituzte, euren balorazioak dagoeneko egin dituzte, eta hemen erdian, frontoiaren erdian, ere aurrean duzuen mahai horretan daude finalera iritsi diren 14 gazta. Gazta hauek orain arte 57 bakoitzak zenbaki bat zeukan, eta epaimaikideek horrela baloratu dituzte, horrela eman diete, zenbaki horri eman diote euren puntuazioa. Bueno, orain final honetan gazta ezagutu ez dezaten, zenbaki horiek izkiengatik, letra batengatik aldatu egingo dira. Eta gazta irabazlea, bere izena letra hori izanen da. Guzti hau, esan dugun bezala, egiten da epaimaikideek aurre eritzirik izan ez dezaten. Vamos, despistatu nahian. Les decíamos, para los que y las que están llegando en este momento aquí al frontón, contarles más o menos en qué punto se encuentra ahora mismo el concurso, esta 51 edición. Hemos llegado a lo que podríamos decir a uno de los puntos más importantes. En esa mesa que está enfrente de mí, es en la mesa que están situados los 14 quesos que han llegado ya a la final de esta 51 edición. Los 47 quesos que han participado en la edición de este año estaban cada uno definido por un número. Bueno, pues ahora lo que están procediendo a hacer los miembros de la cofradía es sustituir esos números con una letra, con el fin de que los miembros del jurado no consigan distinguir ninguno de los quesos, para que no haya ninguna opinión anterior a la de ahora, sobre todo eso, para que no los puedan distinguir. Bueno, pues como ven, ya han sustituido los números por las letras, por lo tanto, como les decimos, ahí tienen los 14 quesos finalistas, entre los cuales estará, como les decíamos, el ganador de esta 51 edición del concurso de quesos de Idiazábal de Ordizia.
Pues ahora vamos a coger un poco. Isca. Sí, mira aquí. ¡Ay, kaixo! Ahí va, perdona. Sí. Ya, grabatzen izate ya? Osea, que dana zuzenean? Claro. Ya, bueno. Bai, sinatu pasatuko gerla. Que vayas de ahí. Porque están grabando. Aukera duzue finalera iritsi ez diren gazta horietako zatitxo bat dastatzeko, gazta horien artean ere iazko gazta irabazlea egon daiteke. Les comentaba que ahora tienen la oportunidad todos aquellos que quieran de poder probar esos quesos que no han llegado a la final, que no son parte de esos 14 finalistas, teniendo en cuenta también que entre esos quesos puede estar el ganador de la edición del año pasado. Por lo tanto, no sean tímidos, acérquense y es una buena oportunidad también. No van a poder probar los 47, tampoco el ganador, porque se encuentra en esta mesa de enfrente en la que están ya los 14 quesos finalistas, pero sí que pueden probar pues, los que no han llegado a esta final, que sin duda están riquísimos, como no puede ser de otra forma. Pero bueno, es una forma de que también puedan participar de alguna manera. Bueno, eta segituan epai maikideak euren lekuetara itzuliko dira eta hasiko dira finalera iritsi diren 14 gazta hauek dastatzen. Prozedura berbera izango da, berriro ere baloratu beharko dituzte. Baloratu beharreko puntu horiek argi eta garbi adierazi beharko dituzte euren kuadernatxoetan, eta aipatu dezuegun bezala, aurtengo berrikuntzetako bat da sistema informatikoa berritu egin dugula, lan guzti hori arintzeko eta garaiz bukatu ahal izateko dastaketa eta valorazio honekin gero aipatutako enkante berezi horri pasatzeko. Y recordarles que a las 12 en punto en la Plaza Domingo Unanue, la plaza que está situado justo detrás de esta arboleda que tenemos enfrente, se va a proceder a la entrega de los premios de los puestos de frutas, verduras y pollos. Así que nos trasladaremos allí para saber quiénes son los ganadores de este año. Gogoratu Euskal Jaietan gaudela, naiz eta gaztaren lehiaketa ekitaldirik kutxunenatakoa izan eta garrantzitsuena beste lehiaketa eta beste ekitaldi batzuk ere baditugula aste honetan, eta orain aipatutako hori barazki frutxu eta olioen saribenaketa horietako beste bat dela. Hori 12 izango da, esan bezala, Domingo Unanue plaza horretan. Y ahora sí, como les decíamos, en breve los miembros del jurado volverán a sentarse y a degustar esos 14 quesos finalistas y tendrán que volver a valorarlos uno a uno.
nola gure epaimaikideak erizpide batzuk jarraitu behar dituzten gazta bakoitza baloratzeko eta puntuatzeko garaian, eta ondo baderitzo zuen laburki aipatuko dizkizuet zeintzuk diren erizpide horiek. Alde batetik forman zer kontutan da hartu beharrekoa, zilindrikoa izatea, proportzionatua, homogeneo eta erregularra, alde nahiko lauak, taloiak harinki konbexuak, eta ertz borobilduak gazta txikietan, eta ertz biziak tamaina handiagoko gaztetan. Beraz, hau batez ere formari dagokionez estetikari buruz hitz egiten ariko ginateke. Bigarren erizpidea azala. Gogorra behar du izan, gogortasuna ere neurtuko da, lisoa, eragile bitxien markatik gabea, erabilitako oialen tolesdura marka harinekin, kolore homogeneoa, hori zuritik edo gris zuriskatik nabari ilunera gaztak keztatuak direnean, eta erretiluaren markarik eza edo marka harinak bi aldeetako batean. Beraz, hau litzateke, hausikea formarekin, eta bigarren erizpidea azala litzateke. Hori ere bai kontutan hartu behar dute epai maikideak. Hirugarren erizpidea, mamiaren kolorea, homogeneoa, aldakorra, marfil kolore eta lasta horiaren artean, matea eta ingurualde meharra eta ilunzka. Beraz, hemen ere mamiaren itxura kolorea, zein den ere epaimaikideek baloratu beharko dute. Laugarren erizpide bat, barneko zuloak lirateke. Azarean banaturik, ez oso ugariak, gehienek forma irregularra izatea, arrozaleak baino txikiagoak izatea, gehienetan oso xumeak. Eta arraildura eza, hauek lirateke, barneko zuloak erizpide hau baloratzerakoan kontutan hartu beharreko ezaugarriak. Bosgarrena, usaina. Usaina bizi bereizgarria, ardiesne evoluzionatua edo sarkorra eta garbia, pikante leuna, mikaztasun aldakorra izatea, intensitate ezatik ertainera, gozotasun aldakorra, gaztak keztatuetan intentsitate ertaineko ke usaina, eta nola ez, usaina arraro eza. Beraz, usainari dagokionez hor ere baloratzeko hainbat erizpide baditu epai mailak. Seigarrena, testura. Elastikotasun makala, krematasun eta sendotasun ertainak, eta bizkortxo oso aulak. Hauxe, testurari dagokionez epaimaikideek hartu beharreko erizpideak. Eta azken aurrekoa zaporea, zein garrantzitsua den zaporea, ez da? Usainare bai, baina zapore bereizgarriak orekatua eta bizia. Ardiesne onduaren tasuna, berezko gatzagiaren zapore pixka bat, garbia eta sendoa izatea. Pikante leuna, intentsitate oso auletik ertainera arteko gozotasun eta mikaztasun aldakorra, garrastasun esa, intentsitate ertaineko gazitasuna eta gaztak estatuetan intentsitate ahul ertaineko ke zaporea. Eta azkenekoa, jakera. Zapore bereizgarriarekiko jarraipena, iraunkorra eta bizia. Bueno, zazpi hauek izango lirateke gure epaimaikideek kontutan hartu beharreko erizpideak, eta erizpide bakoitzean ezaugarri, entzun dezuden bezala, ezaugarri desberdinak hartu beharko dituzte kontutan euren balorazioa, euren puntuak emateko orduan. Beraz, hainbeste
ezaugarri kontutan hartu behar horrek egiten du askotan 8.000 datu baino gehiago, ez da, Josi, sartzen dira sistema informatikoan, 8.000 datu baino gehiago, ez da? Ai, gora jun naiz, 2.600 da piko. 2.688, justu, hoiek dira, sistema informatikoan sartzen diren datu hoiek eta horregatik aurten aldaketa hoiek, berrikuntza hoiek ekarri ditugu, kontaketa, zenbaketa hori alik eta arinena izan dadin.
Orain arte Dominguez Unanue plaza esan dut, baina ez da hori. Jose Miguel Barandiaran plazan elkartuko gea, barazki fruitu eta olioen postuen sari banaketa horretarako gonbidatuak zaudete. Bitartean hemen gure epai maikideek 14 gazta finalista hauek dastatzen eta baloratzen puntuazio guzti horiek ematen arituko dira, baina beraz nahi baldin badezue, orain gonbidatuak zaudete Jose Miguel Barandiaran plaza horretan egingo den sari banaketa horretan bertan ikusteko. Os decía que estamos ya, son cerca de las 12 del mediodía. Como les he ido anunciando a lo largo de la mañana, en la plaza José Miguel Barandiaran ahora se hará la entrega de premios de los puestos de frutas, verduras y pollos. Entonces, a los que les apetezca les emplazo a encontrarnos allí. Mientras tanto, nuestro jurado continuará valorando, degustando esos 14 quesos finalistas de esta 51 edición del concurso de quesos de Ordizia. Nos vemos en nada y mientras tanto, ya lo saben, si quieren asistir a esa entrega de premios, les emplazamos en la plaza José Miguel Barandiaran. Eskerrik asko.
aspaldi junga dena, baina esan zen, luntxain bardula. Kaixo, eguardion, ongi etorri guztioi, jarraian hemen baranderan plazako sari banaketari ekingo diogu, beraz hurbiltzea gonbidatzen zaituztegu. Dakizuenez, sari banaketa honetan urtero Euskal Jaietan gaurko egunean Euskal Herri osotik nekazari asko eta asko bisitan etortzen zaigu, euren postuekin, euren produktuekin. Sari banaketa hau batez ere da eurei eskerrak emateko eta bertara etortzearen esker horretaz emateaz gain euren lana ere saritu nahi dugu, beraz euren produktuak, euren postuen txukuntasun eta polit jartze hori ere saritu nahi dugu eta hori da jarraian egingo duguna. Hemen 3 sari banaketa izango dira, alde batetik barazki postuak sarituko ditugu, bestetik fruitu barazkiak ere eta amaitzeko olioak, olioentzat ere sariak baditugu gaur hemen ordizin. Beraz, ondo baderitzozue, hasiko gara frutu lehiaketarekin eta 3. saritik, lehenengora jungo gera, atzetik aurrera, eta beraz 3. sari hau, 300 euroko saria emateko, Arantxa Madariaga, Elika Fundazioko zuzendaria gonbidatu nahiko nuke, eskenatoki honetara igotzea, txalotxo bat emango jogu, ez da? Venga! Bueno, eta aurtengo fruitu lehiaketaren 3. saria, Errezilea Dijoa, Mugarrieta Baserrira, Simon Aizpurua. Txalo bero bat, Simon Aizpurua, hementxe datorkigu. Berarentzat esan bezala 300 euroko sari hau, eta esan bezala, saria, jopi, barkatu argazkia aterako deuz, dana batera ezin deu egin, jarri zaitezte, hemen mikroak enduko deu. Hola, xen. Eta zorionak, txalo bero bat, eskerrik asko, zuen ekarpenagatik, eskerrik asko Arantxa Madariaga, Elika Fundazioko zuzendaria. Guazen 2. saria ematea, 2. sari hau 400 euro dira, eta Xabier Arruti Gipuzkoako Foru Aldundiko Lurralde Oreka Berdeko diputatuak emango du, txaro bero bat Xabierrentzat, ongi etorri Xabi. Eta aurtengo irabazlea, 2. sari hau, 400 euro hauek, Gabiria Dijoaz, Oñatibi Txiki Baserrira, Jose Antonio Elosegi. Txalo bero bat, Jose Antonio. Eta hemen txezanan bezala Xabier Arrutik, Gipuzkoako Foru Aldundiko Lurralde Oreka Berdeko diputatuak, 400 euro eta diploma hori emango dio Jose Antonio hori, hemen zorionak, eskerrik asko zuei, eta orain bai, guazen lehenengo sari hori banatzea, 500 euroko saria dugu, eta sari potolo hau gure alkateak, Ordiziako alkateak emango du, adure zen arro, mesedez igo, eskenatokira, txalo bero bat, eta oraingoan lehenengo saria 500 euroak Hernanira Dijoazte, Zabaloenea Baserrira, Madi Iradi, Madi mesedez, gora etorri. Txalo bero hau zuentzat, lehenengo saria eramandu Zabaloenea Baserriak bere postu eta bere produktuengatik, zorionak. Eta eskerrik asko adur, eskerrik asko Madi,
Eskerrik asko eta zorionak saritu guztiei. Bueno, eta goazen aurrera, barazki lehiaketari ekingo diogu orain. 3. saria, 300 euroko saria, Inigo Garzia, Gipuzkoako Foru Aldundiko turismo zuzendariak banatuko du, txalo bero batekin lagunduko dugu eskenatokiraino. Ongi etorri. Inigo, kaixo. Eta lehenengo barazki lehiaketa honen 3. saria, Aretxabaletara dijoa Untzilla Ortue baserrira, Jose Lonbide. Jose, hemen dugu, Jose, txalo bero bat, Untzilla Ortue baserriarentzat, hemen 300 euroko saria eta diploma, hortxe argazkia aterako dugu, zorionak. Eta eskerrik asko Biloi, eskerrik asko Inigo, eta zorionak Jose. Goazen 2. sariarekin, 200 euroko saria, Arantxa Aristimuño nekazaritza eta lurralde orekarako zuzendariak emango du 2. saria, hau esan bezala 200 euroko saria. Txalo bero bat emango diogu Arantxari, Arantxa Aristimuñori, eta barazki lehiaketa honen 2. saria, 200 euro hauek, Arrietara dijoaz, bihortzatzu, Iker Bilasana mentxe dugu Iker, zorionak. Eta hementxe Arantxak diploma eta 200 euroko sari hori eman dio, zorionak eta eskarrik asko Bilori, eta goazen lehenengo sariarekin, 500 euroko sariari, Jonander Caballero Ordiziako udaleko zinegotziak emango du, txaro bero bat emango diogu Jonanderri. Kaixo Jonander. Eta lehenengo saria, 500 euro oiek, Andoainea dijoaz, Iparragirre baserrira, bejoindeizuela. Izenik ez dauket? Txalo bero bat. Iparragirre baserrila. Bejoindeizula barazkiak, enpresaren izena, eta izena aztu. Alazne, bera da, beraz, txalo bero bat. Hemen ditugu barazki lehiaketako sariak dagoeneko ja eskutartean dituzte gure nekazariek, mila esker urtero bertaratzeagatik, eta zuen koloreekin jazteagatik Jose Miguel Barandiaran plaza hau, eta bagoaz olioekin, ondo baderitzo zuen. Eta hemen sariak emateaz Itxaso Muñoz, Ordiziako udaleko zinegotzia arduratuko da, beraz, txalo bero bat Itxasorentzat. Eta hemen kategoria desberdinak ditugu, beraz, ea ondo esaten ditudan danak. Goazen ba. Lehenengo saria lotea, 210 euro, Zaldibira dijoaz Olano Etxeberri baserrira, Jesus Mari Lareki, txalo bero bat. Eta hementxe Itxaso Muñozek, 210 euro horiek emango izkio, zorionak. Eta hementxe dagoeneko gure lehenengo saria, mila esker, gero arte. Bigarren sail honena, bigarren saria lotea, 150 euro, hemen hasieratik alrebes hasi naiz, baina horrela jarraituko dugu. Eta bigarren saria, 150 euro, Markina Semeinea dijoa, Laparre baserrira, Maria Jesus Lejarbi. Txalo bero bat, Maria Jesus entzat. Kaixo Maria Jesus.
Eta Itxaso Muñozen eskutik 150 euroko sari hori jasoko du. Zorionak. Txalo bero bat, venga, etzeat hortan motzak ibiliko, ez da? Eskerrik asko, Maria Jesus. Guazen lehenengo saria. Beltzamotako hegazti onena 1 euroko saria. Zarautza dijoa, Ondamendi Baserrira, Jesus Larrañaga. Hementxe dugu, Jesus. Eta hementxe zure 1 euroko saria Itxasok emango dizut, eta orain argazkietarako unea, irriparrori, Jesus. Zorionak. Bueno, guazen orain Gorriamotako hegazti onena, hemen ere 1 euroko saria dugu banatzeke, eta Zaldibira dijoa, Olano Etxebarri Baserrira, Jesus Mari Lareki. Aurrera, txalo bero bat, zuia bigarrena daramazu, ez da? Zuri, txalo bero bat, zorionak. Eskerrik asko, gero arte. Bueno, Lepasoia motako hegazti onena, 1 euroko saria. Eta hau Oñatira dijoa, Oiabide Baserrira, Josefa Rodríguez. Josefa, nuzare? Ai, ba ez da Josefa. Josefo, ez da? Bai? Eta hemen 1 euroko saria. Izena? Bera Jose Pablo dugu, txalo bero bat, Jose Pablorentzat. Joseba Ilobarekin dago, eta Josefa eta Pablo. Jose Pablo hemen oioekin, ez da? Bai. Bueno, guazen ba. Azken aurreko saria banatuko deu, ja bukatze argaude. Marraduna motako hegazti onena, 1 euroko saria baita ere, Markina Semeinea dijoa, Laparre Baserrira, eta hemen ere errepikatzen deu. Maria Jesus Lejarbi, txalo bero bat, Maria Jesus. Zorionak. Ez daki asko saldu duten, baina behintzat saritan dirua badaramate, beraz ez dago gaizki. Bueno, azkenekoa, banatuko deu. Eta azkenekoa Zilarra motako hegazti onena. Honek ere, 1 euroko sariarekin. Eta, berriro ere, Markina Semeinea, Laparre Baserrira, Maria Jesus Lejarbi. Zorionak, txalo bero bat, danak eraman ditu, Maria Jesusek. Hoxe, zenbat aldi, zenbat musu eta zenbat diru. Zorionak, eskerrik asko, eta onarte iritsi gea, eskerrik asko, batez ere nekazari guztiei, bertaratzen diren guzti hoiei, zuen lanari eskerrak eman, eskerrik asko zuei ere, agintariei, bertaratzea gatik, eta ondo baderitzo zue, frontoira bueltatuko gea, segituan aurtengo txapelketaren, gazta txapelketaren gazta irabazlea zein den jakingo dugu, beraz, eskerrik asko disfrutatzen jarraitu, eta badakizue gaur ordizian aspertzekorik ez dago, baina gustatuko litzaiguke baita ere horre frontoian ikustea. Eskerrik asko, ondo izan, mila esker, eskerrik asko Amagoiari ere, noski. Supervisor ahí. Entonces estamos seguros. Estamos seguros.
Lehiaketa aurrera jarraitu du eta orain 14 finalisten izenak ezagutzeko ordua iritsi da eta esanan bezala artzain bakoitzak final honetara iristearren errekonozimendu hori eramango du eta hoxe dugu oraingo unea diploma banaketa eta banaketa horretaz harturatuko dira Itxaso Muñoz Ordiziko udaleko zinegotzia. Txalo bat emango diogu Itxasori. Gurekin ere dugu Idiazabal jatorri izendapenaren lehendakaria Felix Ajuria. Txalo bero bat, Felix entzat. Eta gure kofradiaren maisu handia Jesus Mari Ormaetxea. Txalo bero bat. Jesus Mari, kaixo, txalo bero bat irurentzat, eta hasikor gara sari, diploma barkatu banaketa honekin. Esan bezala, une honetan, vamos a proceder a la entrega de los 14 diplomas a esos 14 finalistas de la final de esta 51 edición del concurso de quesos de Idiazabal de Ordizia. Lehenengo finalista, Itxaso Muñozek entregatuko du, bertan, Eneko Goiburu Murua, finalista, lehenengo finalista, Eneko Goiburu Murua, hortxe dugu, txalo bero bat, hauxe, 14 esango dugu gauza bera, edozein izan daiteke irabazlea, beraz, zorionak final honetan izatearren, guazen bigarren diplomarekin kortaria elkarteari eta Felix Ajuriak banatuko du, Julen Arburua, hementxe, txalo bero bat, hemen bigarren finalistetako bat dugu, zorionak. Diploma ere finalista bezala, Lalezeri izena, Egi Gorrotxategi, eta diploma hau Jesus Mari Ormaetxeak banatuko du, mesedez, badator hortxe dugu. Hementxe gure hartzaiak eurak ezagutzeko une aproposa, azken finean dakizuenez, lehiaketa hau beraiek gabe ezinezkoa litzateke burutzea, beraz hortxe hirugarren finalista, laugarrena Galtzata, Itxaso Muñozek banatuko du, Galtzata Gaztandegia, hementxe dugu arduraduna, Xixare, bai? Batxalo bero bat, eta zorionak zuriek ere. Nola? Urrengo finalista, hau Felix Ajuriak banatuko du, Marta Loperena. Zorionak, Marta. Nun zabiltza?
Hementxe dugu Marta Loperena, finalistetako bat, zorionak. Hementxe diploma, errekonozimendu hori, finalisten artean egotearena, urrengoa, Zabaleta, gaztaindegia, Ana Usarreta. Eta Jesus Mari Ormaetxeak banatutuko du urrengo diploma, hementxe dugu. Txalo bero bat, zorionak. Kaixo, eguardion. Guazen ba, urrengoa, Antxonea, gaztaindegia. Urrengo diploma, Itxaso Muñozek, Maider, Antxonea, zorionak. Hementxe, beste finalistetako bat, gogoratu guztira 14 direla, eta hortxe, urrengo finalista. Jone de Markina, Garoa, gaztaindegia. Felix Ajuriak, Idiazabal jatorri izendapenaren lehen da, kariak hortik datoz, eskerrak zuek danak ezagutzen dituzuen. Aitor Uria. Hementxe, zorionak, txalo bero bat, hementxe beste finalistetako bat dugu. Guazen aurrera, Aitor Urien Hanbe, urrengo finalista, gerturatu zaite Aitor, zure diploma jasotzean, Jesus Mari Ormaetxearen eskutik jasoko duzu, beraz, hementxe, txalo bero bat, zerrenda ja aurrera dijoan, urrengo diploma, Beñat Egaña Albizu, hementxe beste finalistetako bat, Itxaso Muñozek Ordiziko udaletxearen udalaren zinegotziak emango dio, zorionak, eta txalo bero bat. Urrengoa, Balda Artola, gaztaindegia, urrengo finalista. Mesedez gerturatu zaite zure diploma jasotzea Felix Ajuriaren eskutik. Aber, ez dago? Ikusten dezue? Bila. Venga, gorde egingo diogu eta aurrengoarekin jarraituko dugu. Nerea eta Roberto Olazarana. Hauek ere finalistak, Jesus Mari Ormaetxeak emango die diploma, zorionak, txalo bero bat. Nerea eta Roberto Olazaranei, zorionak, urrengoa. Gezaltza ez, urrengo finalista, Itxaso Muñozek emango dio diploma urrengo gaztaindegi honi, hemendik datozela usted, bai? Baliteke? Bai? Hementxe, txalo bero bat. Ez dezu lan gutxi, Izena, barkatu? Maialen, bazorionak. 13. finalista, guazen 14. Ja honekin bukatzen dugu, eta beraiek dira aurtengo 51. edizio honen gazta txapelketaren finalistak. Patxi López de Uralde gerturatu zaite, mesedez Felix Ajuriak banatuko dio diploma, txalo bero bat, eskerrik asko, zorionak. Eta orain bai, hementxe dituzuen Ordiziko gazta txapelketaren 51. edizioaren 14 finalistak. Beraien artean dago aurtengo gazta irabazlea, txalo bero bat, zorionak.
Zorionak danori. Bueno, hementxe familia argazkia. Aurtengo finalistekin. Denoi sorteriko hoberena opa dizuegu. Pentsatzen dugu ja honezke oia erabakita eukiko dutela, baina eskerrik asko. Eta esan bezala sorte ondan hori, mila esker, eskerrik asko.
tal? ¿Nerviosos? ¿Qué tal todo? Bueno, es el chiche. Sí. Sí. Bueno, se me cae. Nieta. Nació el 30 de octubre y eso. O sea, que bien. Todavía no hace bobadas, pero la mitad de ella se le quedan bobas y bobadas cuando empiezan las monerías. Los niños hacen una ilusión. Porque siempre tienes... Espera. Ya. ¿Qué vas a tener que ponerte zancos para... Sí. Parece que sí. El año pasado fue... Sí. Ya. Sí. Andan ahí intentando siempre acortar los plazos, pero yo casi creo que esta competición es bastante antes. Sí, lleva tiempo. Vale, pues suerte. John, vamos un poco abajo con el micrófono. Eskerrik asko.
Bai. Bueno, gero eta gutxillo falta da, zaiena eginda dagoeneko datuak sistema informatikoan sartzen ari dira, batuketa guzti horiek egiteko, eta ez da asko geratzen segituan jakingo deu zeintzuk zein gazta eramango du aurtengo txapela hori. Sariak gogoratuko dizkizuet, 5 sari banatuko dira, 5. saria 220 euro eta diploma, 4. saria 250 euro gehi diploma, 3. sariak 500 euro eta Ordiziako udalaren garaikurra eta diploma eramango ditu etxera, 2. saria 1000 euro, Ordiziako udalaren garaikurra eta diploma, eta lehenen saria, sari potoloa, 2000 euro, txapela noski, kutxaren garaikurra, eta 12.000 etiketa esaldi honekin. Ordiziako txapelduna, hartzaiaren izena, eta urtea, eta noski, diploma. Dena den, hoi izango litzateke, lehenengo saria, sari potoloa, hartzain guztiek etxera eraman nahi duten sari hori, baina urrezko kutxa garaikurra sari hori ere aipatu beharra dugu. Beste bine ere, urrezko kutxa garaikurra irabazteko aukera izango du azken 10 urteetan lehen postua 3 aldiz lortu duenak, eta badugu gure finalisten artean Julen Arburua 2018, 2019an ere irabazizun, beraz gaur irabaziko balu, kortaria Gaztaindegi horrek urrezko kutxa garaikurra eramango luke. Beraz ez da gutxi. Sari banatu eta hurrengo urtetik aurrera berriro hasiko gara, denbora tarte hori zenbatzen, sari berri bat banatu alizateko. Eta pixkat atzera joanaz, 2009 urtean irabazi zuen lehenengo garaikurra Elgoibarko Jesus Ansolak, 2013an Ricardo Remiro, 2023an Eneko Goiburuk. Beraz gaur ere 2024an hori errepikatu daiteke, eta Julen Arburuak kortaria Gaztendiko hartzainak eraman dezake kutxaren urrezko garaikurra hori. Decíamos que los premiados se repartirán en 5, serán 5 los ganadores. El 5º premio constará de 220 euros y el diploma, el 4º 250 euros y el diploma, el 3º 500 euros. Además del diploma, y se llevará también el trofeo del Ayuntamiento de Ordizia. Segundo premio, 1.000 euros con ese trofeo y el diploma. Y el primer premio, 2.000 euros, la chapela, el trofeo de la cucha y 12.000 etiquetas, donde aparecerá inscrito campeón de Ordizia, el nombre del pastor y el año, por supuesto. Y además deciros que este año se repite la posibilidad de que uno de nuestros pastores pueda llevarse el trofeo de oro de la cucha, y ese no es otro que Julen Arburua, de la que sería cortaría, que ya se hizo con este primer puesto en 2018 y 2019. Por lo tanto, si se la lleva hoy, 2024, pues también se haría con ese trofeo de oro de la cucha. Bueno, beraz, onarte, kontatu beharrekoak kontatu ditugu, ongi etorria eman nahi dizuegu une honetan bertaratzen ari zareten guztioi, eta esan minutu gutxi barru, sari banaketari jakingo degula zein den irabazlea, eta orain hemen irudietan ikusten duzuen hau Garagatza plaza duzue, bertan ganadu erakustaldia izan da goizean zehar, eta
hemen gutxira irudietan bertako saribanaketa ikusteko aukera ere izanen duzue. Beraz, orain danok irrikitan, jakiteko zein den 51. edizionen 2024ko gazta txapelketaren, Idiazabal gazta txapelketaren Ordiziako lehiaketa honen irabazlea, gazta irabazlea, eta gogoratu gero gazta erdi horren enkantea egingo dugula bertan aurten 5.000 eurotara iritsi nahi dugu, horrela den. Arantxa Aristimuño, mesedez, holtzara hurbildu zaitezte, sari banaketariekin behar bai dio. Arantxa, nik esan dut, trago hartzeko denboik etzeola, baina buelta eman. Bai, eta mesedez abeltzainak ere hurbildu zaitezte, denak hemen eskubilan parrilan onduan daukaun toki hontara. Aber, mesedez, abeltzainak hurbildu zaitezte sari banaketarako. Sí, porque me entran por la izquierda, ¿vale? Te voy a ir dando todo freestyle, pero todavía están llamando a la gente. Bueno, baina hasiko gea, lehenengo saiakin hasiko gea, 8 eta 12 hilabete bitarteko bigak, bigarren sailkatua, Garagartzagain izan dugu, Garagartzagain, eta saria ematen Aduren Zenarro izango dugu Ordiziako alkatea. Mesedez, Garagartzagain ordezkaria, guztialeko guztietako ordezkariak mesedez, etorri zeitezten den gerturatu holtzara, sari banaketa erresago egin dezagun. Garagartzagain. Mesedez, Garagartzagain bai hemen dator. Hemen dakau Garagartzagain azpeiditikan ordezkaria. Txalo bat, mesedez. Bale, eskerrik asko. Eta lehenengo sailkatua 8 eta 12 hilabete bitarteko bigarik onena. Urkimendi, mesedez, Urkimendi.
eta adurrek emango dio sarila. Esto es lo que tengo aquí, ¿vale? Hau da lehenengo sarila. Bai, 8 eta 12 hilabete bitarteko bigarik onena. Txalo bat mesedez Urkimendi. Arrasatetik etorri da. Dugu hortxe gure alkatea eta bertan aipatu dizuedan sari banak eta hori egiten ari da. Esan bezala, ganadu erakustaldia izan dugu Garagartza plazan egun osoan zehar. Dolea etxeko ordezkari bat. Les decíamos que ahora mismo, como pueden ver en pantalla, esas imágenes pertenecen a la Plaza Garagartza, donde se está procediendo a la entrega de premios. Durante toda la mañana ha sido esa exposición de ganado y ahora, al igual que hemos hecho con las frutas, verduras y los pollos, pues aquí también está esa entrega de premios de ganado que, como les decía, se está celebrando en la Plaza Garagartza. Pues hay esas imágenes eta esan bezala gerota gutxillo geratzen zaigu guri ere aurtengo edizionen sari banaketa egiteko. Jakingo dugu zein den aurtengo gazta txapelduna, zein den Idiazabal gaztarik onena, gure epaimaikiden arabera. Hilabete bitarteko bigarik onena. Hirugarrengo ataleagoaz, kasu honetan, saria ematen. Manes Berzosa izango dugu. Kultura zinegotzia Manes Berzosa eta bigarren sailkatua Garagartzagain 18 eta 24 hilabete bitarteko bigarik onena Garagartzagain mesedez bigarren sailkatua Manesek emango dio sarila eta badator baita ere Garagartzagaineko ordezkaria. Txalo bat mesedez, Garagartzagain. Zorionak. 18 eta 24 hilabete bitarteko bigarren biga honena. Eta atal honetako ez Joan Manes, lehenengo saria eman behar dezu ere bai. Eta txapelduna Urkimendi daukagu. Urkimendi 18 eta 24 hilabete bitarteko bigarik onena Urkimendi. Oain arte pleno egiten izeskigu Urkimendi, Aitor Arana, Arrasatetik etorria. Urrengo saila 2 eta 3 urte bitarteko behirik onena, bigarren sailkatua Zaldibia, saria banatzen Arantxa Aristimuño izango deu, Oreka Berde departamentuko nekazaritzako zuzendaria, Arantxa Aristimuño, nire jefa, eta saria jasotzen Zaldibitikan etorriko zaigu, Garikoiz Nazabal, Izar Baserritikan, semea edo errelebo badago erreleboa Zaldibin. Txalo bat mesedez, 2 eta 3 urte bitarteko bigarren sailkatua eta Urkimendi berriz ere lehendabiziko sailkatua mesedez, Aitor Arana Urkimendi eta Arantxa Aristimuño baita ere sari ematen badator. Txalo bero bat mesedez, txalo bat Urkimendiri 2 eta 3 urte bitarteko behirik onena ekarri digulako. Urrengo atala 3 eta 5 urte bitarteko bigarren sailkatua sarila ematen Xabier Arruti izango deu, Oreka Berdeko foru diputatua. Eta bigarren sailkatua Garagartzagain Azpeititikan, mesedez, Iñaki, badator ordezkaria. Txalo bat eskatuko izue mesedez. Txalo bat, bigarren sailkatuarentzako 3 eta 5 urte bitarteko behirik onenen atalean. Eta lehendabiziko sailkatua
Zaldibitik Izar Baserria, mesedez Garikoitz, berriz ere igo zaite gora, 3 eta 5 urte bitarteko behirik onenaren sarila jasotzea, Zaldibitikan Izar Baserria. Zorionak eta eskerrik asko olako behi bikaina ekarri dezuelako, segi hola etxian, behi dotoriak azten, 3 eta 5 urte bitarteko behirik onena ekarri dezuelako. Eta hurrengo atala, adurrek emango du sarila, 5 eta 7 urte bitarteko behirik onenaren atalean, bigarren sailkatua Urkimendi, Arrazetetik Urkimendi, kasu honetan bigarrengo sariakin konformatu behar. Badator ordezkaria. Eta ordeziko alkataren eskutik jasoko du saria. Urkimendi, txalo bat mesedez. Eta lehendabiziko saria Azpeitiradoa, Garagartzagain. Iñaki, Garagartzagain. Bost eta 7 urte bitarteko behirik onena, txalo bat. Azpeitiradoa saria, Garagartzagain. Ez de txaloik entzuten, mesedez, txalo pixkatintzazu, Eskerrik asko. Venga, hurrengo atala, 7. saila, 7 eta 9 urte bitartekoak. Sarilla Jonander Caballero emango du. Zazpi eta 9 urte bitarteko behiak. Bigarren sailkatua, Garagartzagain. Mesedez, esan dizuet urrutin eskuteko, azken finen etxetea inbeste, hemen txion berdezu edano, sarilla jasotzeko pronto. Venga! Garagartzagain, eskerrik asko. Eta prestatu da dira baita ere irabazle izan dena. Urkimendi ez urrutira ju, gerturatu, txalo bat mesedez. 7 eta 9 urteko, bigarren behirik honen ekarri dikulako, eta behirik honen ekarri duena berriz, Urkimendi deu, Urkimendi, Arrasatetikan, txalo bat beretzako ere, behi honen ekartzagatikan, zorionak. Hurrengo sarila Arantxa Aristimuñok emango du, eta izango da, 9 urtetik gorako behirik onenarentzat. Bigarren sailkatua, Garagartzagain izan deu, Garagartzagain mesedez, ordezkari aldatu, baina hori da bator berriro. Arantxak emango dio sarila. Bai, Azpeitiradoa sarila. Eta lehenengo sarila berriz, Aretxabaleta dijoa, Saloina Aurrekoa, mesedez, Saloina Aurrekoa, 9 urtetik gorako behirik onena, gogoratu du behi honek ere beste sari batea irabazi duela, gero emango deu sarila. Txalo bat mesedez, zorionak. Gaur 25. Pireneiko Arrasako txapelketa honetan, 9 urtetik gorako behirik onena ekarri duelako. Eta hoen ja, 2 sari berezia banatuko diteu, 2 sari bereziak, alde batetikan, Aziti jaiotako behirik onena, eta kasu honetan, Garagartzagain izan da, Garagartzagain mesedez, eta Azirik onena berekinek eskaintzen duen sarila, Josik entregatuko du. Azpeitiradoakio, Iñaki Alkorta, hemen dara gaitxian gaude, txalo bat beretzako mesedez. Gogoratu zazue, azken finean, hasi bitartez egiten dela hobeago kuntza genetiko azkarrena. Eta oso sari berezia guain azkenengoa, oso maitea dana abeltzainen artean, Josik emango dura pentsatzen de baita ere sarila.
txapelketa honetako bururik dotoreena, eta irabazlea igo dadila, bea badaki zein dan, Saloina aurrekoa, oentxe, behatzi urtetik gorako behi honenaren sarila eman dion behi bea izan da, txapelketariko bururik dotoreena ekarri diguna, txalo bat. Eskerrik asko benetan txapelketa antolatzen lagundu duten guztiak, lan egin dutenak ere bai, lurgintzako lankideak ere lan bikain egin dute, herribei elkartikoek ere bai, eta nola ez abeltzen guztiak, beraz, honekin agurtzen gea, eskerrak eman edizkiot Ordiziko udalari txapelketa antolatu duelako, eta datorren urtean ere hemen izango gehala espero deu, honekin agur bero bat, eta horrengo arte. Maiek amaitu dutela dastaketarekin, euren balorazioak ere egin dituzte, euren puntuak ere orain zuzenean aipatutako bi ordenagailu horretara sartuko dituzte, beraz baliteke ordu bat erdietarako ja emaitza bat izatea, eta aurtengo edizio honen irabazlea, gazta irabazlea, hartzai irabazlea, gaztandegi irabazlearen izena jakitea. Baina oraintxe edo orain gutxi iritsi zareten ontzat kontatu aurtengo edizio honetan, 51. edizio honetan, 57 gazta izan direla parte hartu dutenak, hauetatik 23 naturalak eta 24 ketuak. Eta jatorria, gaztauen jatorria jakin ezazuen, 9 Arabatik datoz, 6 Bizkaitik, 12 Nafarroatik eta 20 Gipuzkoatik. Esan bezala, horietatik 14 finalera iritsi dira, horietatik 10 ketuak eta 4 ez ketuak. Decíamos que en esta 51 edición del concurso de queso Idiazábal de Ordizia se han presentado 47 quesos en total, 23 de ellos naturales y 24 de ellos ahumados. 9 de estos quesos han llegado desde Álava, 6 desde Vizcaya, 12 de Navarra y 20 de Guipúzcoa. En la final hemos tenido 14 quesos de estos 47, 10 de ellos naturales y 4 ahumados. Por lo tanto, como les decíamos, todos los miembros del jurado han hecho ya sus valoraciones y puntuaciones que están ya dentro del sistema informático y que en breve procederemos ya a saber cuál es el queso, el pastor y la quesería ganadora
de esta 51 edición del concurso de queso de Idiazabal de Ordizia. Beraz, minutu gutxi barru ez zaitezte mugitu, ze segituan jakingo dugu zein den aurtengo gazta irabazlea. Eta jakina horretik ere txalobero bat eskatu nahi nizueke Amagoia Osinalderentzat bera zeinu hizkuntzaren interpretea da, eta naiz eta nitz egin beraren erekin batera dago, eta bere lana ere izugarria da, beraz txalo hori zuretzat Amagoia, eta esanon bezala, segituan minutu gutxi barru, jakingo dugu zein dan 2024ko 51. Edizio honen gazta irabazlea.
Entzuten da? Ba. Bueno, iritsi da momentua, jarraian jakingo dugu zein den 51. edizio honetako Idiazabal gazta lehiaketaren irabazlea, baina hori bai, aipatu nahi genizuen aurten gure erronketako bat zan gara izamaitzea, ez da, Josi? Eta dirudienez lortu dugu, harinago iritsi gea momentu honetara, ez da? Beraz, fruitua jaso ditugu, beraz, isiltasuna eskatu nahiko genizueke, ze bestela hemen burrumba handia entzuten da, eta hasiko gara, esan dugu, 5 sari banatzen ditugu, 5 gaztaz izango dira sarituak, eta 5. hasiko gara. Saria 222 euro eta diploma, hause 5. saria. Eta emaileak eta gonbidatu nahiko nituzke eskenatoki honetara igotzea, Jesus Mari Ormaetxea, Ordiziako Gazta Kofradiaren maisua handia, berak diploma banatuko du, eta Marta Pérez Loperena, Artzain Gazta Elkarteko lehendakaria, berak diru saria banatuko du, beraz Marta ez da bilemendik. Miriam abizena? Bere ordez, Miriam, mesedez, txalo bero bat, bi emailei ere. Eta Josi, guazen ba. 51. edizio honen, gazta txapelketa honen, 5. saria, badijoa, norentzat? Letra C-arekin, Urien Ande Abadiñokoa, Bizkaitarra. Abadiño, 5. saria, esan bezala 222 euro eta diploma hori. Urien Ande SC Abadiño. Uriemable SC Abadiño, mesedez 5. saria jasotzera gerturatu zaite. Bai, lehen etorri da. Berriro ere errepikatuko dugu, Josi, bota. Abadiño Bizkaia, hortxe Bizkaitik 6 gazta genituen lehian gaur, eta horietako batek eskuratu du 5. saria, ustete hemendik ez dugu ikusten. Zeingo deu, Josi? Bai, gero emango diegu? Igual ez du entzun. Bueno, baitxoingo dugu pixka bat, eta bestela gero emango diegu. Guazen baitzinera, 4. saria, 250 euro eta diploma. Felix Ajuria, Idiazabal Gazta jatorriko deitura babestutako lehendakaria diploma emango du, eta Idoia Goñi, Kutxabankeko Ordiziako bulegako zuzendaria, dirua txalo bero bat, bilei. Eta Josi, guazen esatera. 51. gazta txapelketaren edizionetako 4. saria da? Letra H-arekin, SC Loperena, Egozkue, Naparro. SC Loperena, 4. sari hori, gerturatu hementxe. Zorionak! Eta esan bezala Felix Ajuriak diploma eman, eta Idoia Goñi Kutxabankeko Ordiziako bulegoko zuzendaria
hortxe laugarren saria, zorionak. Eskerrik asko, guazen hirugarren sariarekin, 500 euro. 500 euro eta Ordiziako udaletxearen garaikurra eta diploma. Eta sari hauen emaileak dira, Iñigo Garzia, Gipuzkoako Foru Aldundiko Turismo zuzendaria, berak garaikurra entregatuko du, banatuko du. Itxaso Muñoz, Ordiziako udaleko zinegotzia, Itxasok diploma emango dio, 3. sari honi, eta Manes Berzosa, Ordiziako udaleko zinegotzia, bera dirua emateaz arduratuko da, beraz, txalobero bat, 3rentzat, emaileentzat, eta Josi, 51. edizio honetako gazta txapelketaren 3. saria da. Letra E arekin, iazko irabaztea, goiburu-burua Eneko, Ondarreko, Segura, Gipuzkoa. Eneko goiburua 3. saria. €500 saria, esan bezala, eta Eneko, hementxe gaude zure zai. Badator. Zorionak, Eneko, eta hortxe, diploma, dirua, garaikurra, eta danadalako guzti, sari guzti horiek jasotzen, beraz hementxe duzue aurtengo edizioaren 3. gaztarik onena. Orain? Bale. 4. zan, ez? Bueno, eta orain emozio pixka bat emateko atzera joko dugu, gogoratzen dezue 5. sari hori, zintzilik geratu zaigula, beraz, berriro ere aipatu egingo dugu, esan dizuegu, sariak banatuko dituzte, Jesus Mari Orma etxeak, berak diploma banatuko du, Ordiziako gazta kofradiaren maixu handia dugu bera, eta Marta Perez ez Miriam barkatu, ezta? Bai, Mirianek hartzain gazta elkarteko kideak dirua emango dio, eta 5. saria, 51. edizionen 5. saria da, Letra C-arekin, Urien Ambe SC, Abadiñoko. Abadiño hementxe dugu zorionak 5. saria. Gazte-gazteak ere, gero tartzain gazteagoak ikusten ditugu, gaur ere emakumezko asko ditugu, finalisten artean ere, eta hementxe 5. saria. Bueno, bagoaz, 2. saria, 1.000 euro, eta Ordiziako udaletxearen garaikurra eta diploma. Eta saria banatuko dituzten, a ber, momentutxo bat, Amen. Azara Domínguez, Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasuneko, turismoko eta lurralde antolaketako diputatuak, kaixo Azara, ongi etorri, txalo bero bat, Azarak diploma banatuko du. Jonander Caballero, Ordiziako udaleko zinegotzia, berak udaleko garaikurra banatuko du, ongi etorri, txalo bero bat. Eta Xavier Arrutik, Gipuzkoako Foru Aldundiko lurralde oreka berdeko diputatuak diploma emango du, txalo bero bat, ongi etorri. Eta Josi, 51. edizio honetako Ordiziako gazta txapelketaren edizio honetako 2. saria da. Letra F-arekin,
gutxigatik deitu da eurrezko gaikurra gabe. Julen Arburua, Hortaria SC, Infernuko Gaza, Dekano Navarroa. Zorionak! Julen Arburua kontatu dizuegu, Julen Arburuak ere aukera zeukela kutxaren urrezko garaikurra jasotzeko gaur, hortarako irabazi behar zuen. Ezin izan du da horrela izan, Julen, baina bigarren postua ez dago batere gazki. Zorionak, hementxe, bigarren gaztarik onena! Bueno, Josi, bagoaz. Bueno, lehenengo sariarekin, txapela eramango duen gaztak, errekonozimendua, ospea, dirua, etiketa guzti horiek, 12.000 guztira. Bueno, lehenengo saria, 2.000 euro eta kutxa saria. Ordizia, txapeldun identifikazioa eta urtearekin, esan bezala, 12.000 etiketa txapela, hortxe dugun txapela, eta diploma. Eta guzti hauek emango dituzten, Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatu nagusia, kaixo, ongi etorri Eider. Eiderrek, egunon, diploma banatuko du. Raul Pérez Iratxeta, Eusko Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagaien politikarako sailburu ordea, kaixo, etiketak eta dirua banatuko ditu. Ander Aizpurua, Kutxa Fundazioko zuzendariak, Kutxako garaikurra banatuko du, ongi etorri Ander, egunon, eguardion. Eta azkenik gure alkatea den, Adur Ezenarro, Ordiziako alkatea esan bezala, bera arduratuko da, Artzai irabazleari txapela hori jartzen. Beraz, Josi. Letra... Guazen emozio pixka bat ematea, ez? Bai? Venga, ba. Ba, letra G-arekin... Letra G-arekin, upa! 51. Ordiziako gazta txapelketaren. Honekin da, bigarren aldiz, irabazi marroa. Guai, pista gehiagi ematen nahi gea, Bai? La Lece, SC, Ilarduia. Hortxe, irabazlea! 2024ko 51. edizio honetako gazta lehiaketaren irabazlea. Leze! Gaiztaindegia, hementxe bere bi arduradunak. Eta hementxe, txalo bero bat, hementxe ditugu aurtengo. Artzai irabazlea, gazta irabazlea eta gaztaindegi irabazlea. Bai. Barkatu. Zorionak, zorionak. Ai. Ai. Arrea, Julián, ¿no?
Bueno, eta esan bezala, hemen dituzue irabazleak, ez dakit medioek bukatu dezuen argazkiekin, ze irabazlei elkarrizketa egingo diegu zuzenean, beraz agintariak denori eskerrik asko, mila esker gurekin izateagatik gaur. Eta hemen ditugu Eli Gorrotxategi eta Jose Mari Jauregi, bikote zorionak. Ai, itxoin piztuin behar dut, bestela etzaizu entzungo, orain bai. Eskerrik asko. Bakarriko esateko, ez dut uste dezunik. Bueno, ez da bete asko esateko. Oain orduritasunarekin gainea gutxiko. Bueno, Eli, emakumeak beti gehiago hitz egiten dugu, ez da? Bueno, nahikoa hitz egin dugu goiz guzti, ez? Gazta saltzen eta. Baina oso pozik. Hor genden etxoien eta danok, gutxiko geratzen dira, aber. Baina, bueno, baino gazta asko zeren falta, eta, bueno, gurea, oso pozik. Zer suposatzen du Ordiziko gazta txapelketa irabazteak, Eli? Poza handia horrena, baino gero lan asko. Lan asko, zeatik azkenean bezero kasaltzen dira, eta askotan ezin nahi hau, nahi dugun bezala, baina, bueno, disfrutatu egingo dugu eta aurrea. Behintzat, 12.000 etiketa horiek erabili beharko dituzue, ez da? Gutxienez 12.000 egin behar dituzue. Bueno, saiatuko gea. Bueno, ez dakite une honetan beti galdetzen dugu, baina nori eskaini nahi diozue gaurko sari hori, Eli? Uste, etxeko guztiei. Bai, azkenean hor daukagu semek eta egunero gurekin daude lanen eta beraiek ematen digute laguntza eta gogoak aurrea jarraitzeko. Beraz, familiari eskainita, beti esate dute, garrantzitsuena familia da, eta horrela ateratzen diren gazta zorionak, hemen 51. edizio honetako gazta irabazlea, Jose Mari eta Eli, zorionak gora! Sari hoiek, eta hementxe dituzue. Zorionak dan hori noski, ze azkenean hemen dana kriston lana handia egin dezue, baina orain bai, ondo etorri zaitezte alde honetara, mesedez. Bale, eta eskatu behar dizuegu, mesedez, Eli eta Jose Mariri, bertaratu zaiteztela, onuntza, enkantearekin hasiko gara, ez da, Josi? Bai, bantxe bertan hasiko gara enkantearekin, eta haute, nobedadea bezala, berrikuntza bezala, daude gure pantalla, aukera, kanpotikan, zein nahi dute aposta. Orduan, ja badakigu noski, horrek itxigien du, atzo, arratsaldeko 8:00, eta etorriko die, Javier Gorri Llorente, Donostiarra, Ramon Mitarte, Bodegas Mitarte, Abastidako, Ramon Errasti, Arbela Txakolina, Oriotarra, Joseba Roman, Maqueza, Lasarte, Antonio Herrera, La Cocina de Sanlúcar de Barrameda, eta lehen esan dut, baino berriro esan imardez, zergatik kofradia, 5 urte seguido egon gea Cádizen, Sanlúcar de Barrameda, Puerto Santa María, Jerez de la Frontera, dazaketa egiten, eta hango bodegak gurekin harremana ona daukete, eta beti Iazabal gaztaren bidez etorri diren gure gara. Eta gero, Ignacio Minambres, Solución Digital, Getxotarra. Orduan, gure asmoa zein da, Josi? 5.000 eurotara iristea. Gutxiago ez dugu onartuko. Hori da, eta hasiko gea 1.000 euroarekin,
eta 200 eurotik 200 jungo gea iotze. Vale. Noa aiatzen gea. Orduan, normalen, beti izaten da, epaimaiako presidentea beha izateko... Lehenengo, banun dago, Pedro, hementxe, Pedro. 1.000 euro, izan barra, a ver. Me dicen, Pedro, que la primera puja la tienes que hacer tú como presidente del jurado y no puede ser menos de 1.000 euros. Pues sí, pues ya está. Pues Levantamos la mano. Sí, todo está Primera puja, tenemos ya 1.000 euros. Pedro Subijanac, 1.000 euro. Hemendik eskuak altxatu, hementxe beste bat, zuren kantea zenbat? 1.200. 1.200! Josema, komerzial Ozke Gourmet, arduradura. 1.200, 1.200, 1.200. 1.400. Baditugu 1.400, 1.600. 1.600, 1.600, 1.600, Josi! 1.600 euro. 1.600 oso ondo. A ber, hemendik, a ber. A ber, hemendik, 1.600. 1.600. Kri, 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 kri. Zenbat ditugu, Josi? Eman dagoego 2.000 euro. 2.000 euro baditugu ja. 2.000 euro. A ber, horatzetik, bai, a ber, zenbatekoa? 2.000, restaurante Tubal. 2.200? Bai. 2.200 euro, Josi. Pal caballero. Martín! Barkatu. Bai. Daukiko 2.000 Bodegas, bitartze. Martín Berazategi. 2.800. 2.800, Martín Berazategi. 2.800. 5.000-etara iritsi behar geha gutxienik. Hementxe, a ber... 3.200. 3.200, Josi! 3.200. 2.200, Josema, komerzial Ozke Gourmet. 3.400. 3.400. Lareon, 3.600, norbaitek ematen ditu, 3.600, eita! Zure izena? 2.700. No. 2.700. Estamos en 3.000. 1.700. Estamos en 3.600. Igual se te pasa. 3.800. ¿Eh? 3.800. 3.800, Josi, 3.800. Moja, Bai. restaurante itxaropena Donostikoa. Oso ondo, 3.800. Iaz izana 3.550. Kaia hori gainditu dugu. Gainditu dugu behintzat hor 5.000ko bide horretan gabiltza, benga, ausartak izan. Ez ezan diru guztia oporretan gastatu dizuzuenik, bai? 4.000 euro! Venga! A ber, 4.000 euro, 4.200. 4.200, Martín. 4.300. Lareun izan behar dia. Lareun, venga, bai. 4.000 Martín Berasategik, oso ondo. Bai, Josi. A ber, zeinek eramango du gazta goxo erdi hau? Eipa. Zenbat? 4.600. 4.600! A ver, 4.800. A ver, que me lo quitan de las manos, sueques. 4.800. Zenbat? Eman da? La cocina de San Lucas de Barrameda. Hortxe gabe 4.800, 5.000! Iritsiko geha, bai? Zen?
5.000. 5.000! Jan Andreo! Josi, gehiago eskatuko deu? Hasteko horrekin nahikoa izango da, zegate ja hemenea ez da... 5.000 ziur zaude, Eta itxingo dugu... 5.000 eta 500. 5.000 euroarekin. 5.000 euroarekin itxiko dugu. Eta emango dugu... Baina nau ondo in behar da. 5.000 euro a la una. ¿Ves? 5.000 euro... A las 2. Eta 5.000 euro... A las 3. ¡Adjudicado! Hementxe, etorri zaite. Ofizikoa da. 5.000 eurongatik zorionak eman behar dizugu, eskerrik asko. Eskerrik asko eman nahi dugu, apostutiko bere herria eta gazta aldetikan. Eta hementxe duzue. Zorionak. Zorionak, eskerrik asko dan hori. Eskerrik asko Martin, eskerrik asko Pedro, eskerrik asko zuei ere. Eta mesedez agintariak, hartzaiak, sarituak, mesedez eskenako tokira igo, familiko argazkia ingo deu, itxasok antolatuko zaituzte. Orain argazkia teabarrak dugu, epaimaiako... Zein da? Zure izena esaidazu. Argazkia teatzeko mesedez. Eta ze enpresa? Azkue. Bai, Azkue Gourmet. Bueno, eta ondo entzun ez dezutenak, gazta 5.000 eurorengatik erosi duen pertsona Josema Requema Garmendia da, Azkue Gourmet enpresak. Azkue Gourmet enpresak hartu duen kantean 5.000 euroren gatik aurtengo gazta irabazlearen erdi hori. Eta oraintxe, familia argazkiak aterako ditugu, bertan udaletxeko kide kantolatuko zaituzten, bestelare, mila esker datori etortzeagatik, beste behin, muchísimas gracias a todos y todas por acercaros a celebrar con nosotros esta fiesta del queso, eskerrik asko, eta datorren urtean ere itzordua jartzen dizuegu, datorren urtekoa, 52. edizioa izango da, eta espero dugu aurtengoa bezala primeran ateratzea. Eskerrik asko eta ondo izan, agur.